pixkeu galera, oain neska egin beharko zaizkie galera, ezta? A ber, torri zaitezte, ez jun, zaituzte jangota. A ber, zuei, ze pelikulatik zein gustatzen zaizuen? Oain, inorek ez daki? Xarpei. Xarpei? Pentsatzen untzak izango zenuela, Troy, pelikulan Troy.
Ah, está bien, Zateu, mutia izan behar duen, Bueno. Xarpei gustatzen zaizu. Zuri, zein gustatzen zaizu? Gabriela. Gabriela. Eta zuri? Gabriela. Gabriela baita, Bueno,